Ferrazen benetako iraultzarik gertatu ote da, tira hori ere ikusteke dago, bitarte horretan, espetxetara martxak egin dira asteburu honetan, Oiartzungo neskak 2. mailara jaitsi dira, eta gainerakoan datorren igandean, ibilaldia Mungian. Tira, asteari hasiera eman diogu, eta hasiera honekin batera, lerroburuak ere zuekin. Orain batasuna eta leialtasuna bete beharrak dira, ez aukerak, hori diote Hego Euskal Herriko Alderdi Sozialistako bi buruzagiek, Maria Txibite Nafarrak eta Idoia Mendia Bizkaitarrak. Todos, como yo lo hice ya ayer, debemos ponernos a la disposición del nuevo secretario general, pero como digo, esto no es una cosa personalista. Gaurtik aurrera, idazkari nagusiaren atzean jarriko gara alderdi sozialista batu eta indartu bat guztion artean eraikitzeko. Eta bestalde, ELA eta LAB sindikatuek elkarrizketa sozialeko kontseilua bertan bera uzteko eskatu diote Nafarroako gobernuari, bidelagun izateko prest dira bi sindikatu nagusiak aldaketa gauzatzen bada. Estatu Espainiarreko eta Frantseseko espetxe ezberdinetara asteburuan martxak ezker abertzaleak deituta, Euskal Udaberria kalera ekimenaren baitan, Fleury, Roan, San Maur eta beste hainbat presondegitara joan dira martxan, baita Kurtis, Picassent eta Puertoko kartzeletara ere. Eta kirol kontuetan, pilota lerroburuetara erretiro hartuko du Juan Martínez de Irujok, Iberoko pilotariak urtebete pasa darama, jokatu gabe, bihotzeko arazo batzuen ondorioz, tira, omenaldi ere jasoko du, partida egingo baitiote, Labriten, ekainaren 24ean. Gabon daizuela guztioi, Espainiako Alderdi Sozialistaren barne hauteskundeak izpide ditugu, hasteko eta behin, Pedro Sánchezek alderdiko idazkaritza nagusirako hauteskundeak irabazita. Tira, horren ondorenak zer esan ematen segitzen du, PSeren zuzendaritzaren bilera amaituta, agerraldia egin dute Bilbon, esate baterako, barne hauteskundetarako emaitzak aztertzeko, militante sozialistak nabarmendu ditu Idoia Mendiak, Euskal Autonomia Erkidegoko buruak parte hartzen masiboa eta Pedro Sánchezen emaitza bikaina nabarmendu baititu. Argi eta garbi esan dute, zer nolako etorkizuna eta lidergoa nahi duten alderdi sozialistarentzat eta panorama horren baitan, Nafarroatik ere parlamentuko bozeramaileen batzordearen ostean, Maria Txibite, ordezkari sozialistak mezu oso antzekoa zabaldu du, pozarren benetako alternatiba sendotuta atera delako Nafarroako sozialisten buruaren hitzetan. Pedro Sánchezek berreskuratu du PSOEren buruzagitza. Que vamos a cumplir con el mandato de las urnas, que es hacer del Partido Socialista el partido de la izquierda de este país, que es hacer del Partido Socialista una organización creíble, coherente. Militanteen 80% eman du botoa alderdiaren hauteskunde primarioetan, partaidetza markak hautsiz, eta erdiek egin dute bere alde. Arerio nagusia Susana Díaz aparatuaren hautagaitzat zuten, abal gehien berak lortu du kanpainan zehar, eta González, Zapatero eta Rubalcabaren babesa ere bazuen, baina militanteen 29% baino ez du egin Díazen alde, eta 9% Patxi Lopezen alde. Bi hautagai hauen federazioak izan dira injustu, Sánchezen aldeko boto gehien eman ez duten bakarrak, Andaluzia eta Euskal Autonomia Erkidegoa. Edozein kasutan, PSOEren etorkizuna ez da Hego Euskal Herrian jokatzen. Alderdiaren militanteen 3,5% baino ez baitago hemen izen eman da, 6.800 militante dira. Bizkaian eta Gipuzkoan Patxi López aukeratu dute, eta Araban eta Nafarroan Pedro Sánchez. PSE eta PSNeko zuzendaritzekin bat egin dute beraz. Izan ere, Idoia Mendia eta Maria Txibite alderdien buruak publikoki inorekin lerratu ez badira ere, haien gertukoek hartua zuten posizio bat, PSEkoek nagusiki Lópezen aldekoa eta PSNekoek Sánchezen aldekoa. Pertsonalismoetatik harago batasunaz eta Espainia gobernatzeko proiektua aritu da Txibite. Todos, como yo lo hice ya ayer, debemos ponernos a la disposición del nuevo secretario general, pero como digo, esto no es una cosa personalista, es a disposición del Partido Socialista Obrero Español para construir, como digo, desde la unidad y para mirar al futuro con el objetivo de volver a gobernar este país. Eta Mendiak ere, PSEkoen hautagaia López bazen ere leialtasuna erakutsi dio Sánchezi.
Gaurtik aurrera, idazkari nagusiaren atzean jarriko gara alderdi sozialista batu eta indartu bat guztion artean eraikitzeko. Eta primarioen ondoren, ekainaren 17 eta 18ko Kongresu Federala izango da hurrengo hitzordu garrantzitsua. Orduan berretsiko baitute Pedro Sánchezen kargua eta ordutik aurrera izango du honek botere exekutiboa. Horren ondoren, Sánchezen hitzetan Moncloa. Eta Nafarroan segituz, Eduardo Santos izango da Nafarroako Ahal Duguren idazkari nagusi, boto gutxi batzui esker. Izan da bozketan garaile, horren harira, Laura Pérez aurkariak ikuskaritza eskatu du botoak berriro zenbatzeko. Nafarroako Herritarren Kontseiluan 14 izango ditu Santosen hautagaitzak, eta Perezek berriz 11. Larun batean amaitu zen, Nafarroako Ahal Duguren idazkari nagusi aukeratzeko bozketa, esan da bezala, Santos garaile 28 boto eskaseko aldearekin baina. 28 botoren aldearekin gailendu zaio Eduardo Santos Laura Perezi Nafarroako Ahal Duguren primarioetan. Santos izanen da beraz, idazkari nagusi berria Nafarroako Ahal Dugu alderdi politikoan 1347 bozka jaso dira orotara eta parte hartzea 137koa izan da. Santosek bozken 145 lortu du eta Perezek 143. Hirugarren lekuan gelditu da Fran Espinosa bozken 111rekin. Primarioak amaituta, elkarrekin lanean jarraitzeko borondatea erakutsi du Santosek gaur Iruñeko egoitzan eginiko agerraldian. Kanpainaren valorazio positiboa egin du. Nik uste dut kanpaina oso garbia izan dela, nolabait, eztabaida sakona izan dugula, bai barneko gauzakin, bai kanpokoekin ere. Bertze hautagaitzei zorion nahi dut. Egindako lanagatik eta beraien taldeen egindako lanagatik. Laura Perezek bestalde emaitza onartu du, baina auditoretza independiente bat eskatuko du bozketa berrikusteko. Izan ere, aipatu du arazo tekniko batzuk izan dira bozkatzeko orduan eta Madriletik eginiko zenbaketa baten susmo txarrak uxatzeko balioko luke kanpo ikuskaritzak. Inzidentziak egon direnez gero guk eskatu dugu auditoria batez ere emaitza hauek onartzeko garantia osoz. Orduan, alde hortatik guk prest gaude ondorio horiek eta emaitza horiek onartzeko, baina beti ere auditoria bat eginda zen badakigu pertsona asko izan dutela bozkatu. Biztalegren onartutako desborda sistema hortan 28 boto ezberdintasun txikia bada ere, representazio hori ez da proportzionala. Orduan, guri gustatuko litzaiguke eztabaida hau agorara eta hautagaitza guztiekin eta ahalik eta pertsona gehienekin ematea ea ze norabide hartuko duen Podemos Ahal Dugu aurrerantzean. Gaineratu du, lanean jarraituko duela parlamentuan, baina iragarri bezala, bozeramaile izateari utziko dio. Eta Nafarroan segituko dugu elkarrizketa soziala. Hizketagai ardatz hartu baitute, ELA eta LAB sindikatuek horren harira eskakizun zuzena gainera Nafarroako gobernuari elkarrizketa sozialaren maila orain artekoa bertan bera uzteko eskakizuna egin baditiote, horren baitan hori hala betetzen baldin bada, bai ELA eta baita LAB ere prest dira bidelagun izateko. LAB eta ELA sindikatuek 10 proposamen jaurti dizkiote Nafarroako gobernuari lan esparruan aldaketa soziala bultzatzeko eta era berean, elkarrizketa sozialerako kontseilua desegiteko exigitu dute. Garai ilunen adierazle baita sindikatuek diotenez. Azpikontratatuen egonkortasuna babestea eta lan auzitegiaren demokratizazioa eta berritzea izan dira proposamenetako 2. Gobernuak iraganeko etapa iluna itxi beharko luke haien hitzetan eta bi sindikatuak prest daude etapa berri horretan bidelagun izateko. Iruditzen zaigu oraindik orain iraganeko etapa batean kateatuta dagola gobernua, iraganeko etapa hori, elkarrizketa soziala izeneko etapa hori itxi beharra dago, etapa horretan ikusi dugun bezala izugarrizko dirutza publikoa erabili da bake soziala erausteko, 193 milioi euro 15 urtetan izugarrizko dirutza da, etapa hori itxi
egin behar du gobernuak, baina etapa berria irekitzeko gu prest gaudela inplikatzeko, gu prest gaudela akordioetara iristeko. Elkarrizketa soziala Nafarroak helburu argi bat izan duela hasieratik, ez? Eta hori izan da bake soziala lortzea. Honi hau da, patronalari ematea askatzen zuena, finanziazioaren bitartez, ez? Hori UGT Komisionista patronalari ematen zaitzaion finanziazio hori, eta horrekin bake soziala nolabait ere erosten zen, ez? Eta gaur egun planteatzen duguna dira akordio partzialak, eta hemen ez dugu ez argazkirik nahi, ez antzerkirik nahi. Guk edukinak nahi ditugu, eta enpleguarekiko kasuntan, nolabait ere, aurrera pausoak Nafarroko langilontzako. Elak eta labek gaineratu dute mobilizazioetara joko dutela aldaketarik gertatu ezean. Hautsak arrotu ditu Volkswagenek Nafarroan 3 sindikaturekin, UGT, Comisiones Obreras eta CGC sindikatuekin kontratazioen inguruan harturiko akordioak. Diskriminatzailea eta gardentasunik gabekoa dela salatu zuten hasieratik, Elak eta labek horretarako, lab sindikatuak mobilizazioetara deitu zuen ostiralean eta besteak beste Volkswageneko errepidea moztu zuten. Nafarren 180 diskriminatzen du akordioak laben hitzetan, besteak beste, emakumeen sarbidea ez du bermatzen lan eremura eta ez du erremintarik jartzen mahai gainean, ideologikoki egon daitezkeen diskriminazioak saiesteko. Duela gutxi sinatu zuten UGT, Comisiones Obreras eta CGC sindikatuek kontratazioen inguruko akordioa Nafarroako Volkswagenekin. Hasieratik salatu zuten Elak eta labek hitzarmena ustela zela eta diskriminazioa areagotu besterik ez duela egiten. Gutxi batzuen interesak babesteko erabakia dela uste dute sindikatuek. Hori salatzeko, besteak beste, Volkswageneko errepidea moztu zuten labeko hainbatkidek iragan ostiralean, eta adierazi dute ez direla besoak tolesturik gelituko. Akordioaren ondorio ez eta azpiko interesez mintzatu da Aitor Elizalde lab industriako kidea. Lehenagotik edo azkeneko hamarkadetan kontratatzen aritu den bezalaxe kontratatzen jarraitzeko akordio bat dela. Hau da, diskriminazioan oinarritutako akordio bat dela, eta horren baitan emango direla hemendik aurreko balizko kontratazio guztiak ere, bereziki bi esparrutan dela, diskriminazio sindikal ideologikoa eta baita ere emakumearen ikuspegitik ematen den diskriminazio guztia. Bereziki esango genuke bi interes daudela, batetik ere interes sindikal argia, eta da Volkswagenen zuzendaritzak kontrol soziala ezartzeko neurri bat badela hori, eta badu beste bertiente bat haitz garrantzitsua, eta da bertiente politikoa. Nafarroan deno dakigu, azkeneko hamarkadetan, transizio azkeroztik, eremu politikoan, indar sozial politiko egon diren, batzuk aldaketaren aldekoak izan garenak, eta beste batzuk berriz lehenagoko edo gaur egungo erregimena ordezkatzen eta irudikatzen dutenak. Zer bilatzen da eremu politikoan? Kontrol politikoa izatea lantegietan ematen den kontrol sozial horrekin. Sindikatu sinatzaileek iraganeko gobernuen babesa izan dutela gogoratu du eta laben aburuz, egungo Nafarroako gobernuari ere dagokio neurriak hartzea. Akordio diskriminatzailea izanik Elizalderen hitzetan, diru publikorik ez jasotzea adibidez. Aldaketaz mintzatzen garenean, gutxienez labetik eta lan eremuan, guk ez dugu ikusten aldaketa balizkorik, olako elementuetan aldaketarik ematen ez bada behintzat, badakigu. Baita ere, Nafarroko gobernuak mirakulurik ezin duela egin, baina badakigu baita ere, baduela margen handia badituela eremu hortan inziditzeko baita ere. Guk esaten dioguna Nafarroko gobernuari da jarditzan behar adina mekanismo gaur egun pairatzen den errealitate honi buelta emateko. Eta horietako batzuk adibidez izango litzateke, bat garbia eta da diskriminatzen duen enpresa batek inolaz ere ezin duela subentzio euro bat jaso. Zehazteke dituzte hemendik aurrera emanen dituzten pausoak, baina ez dute baztertzen eskura duten baliabide oro erabiltzea. Argi dute, era berean, mobilizazioekin jarraituko dutela. Segituko dugu mobilizatzen, ez dugu zehaztuta konkretuki, ari gara pixka bat, buruari buelta batzuk ematen, zentzu horretan. Baina argi duguna da,
tensionamendu maila eta salaketa maila mantendu ez, baizik eta areagotu behar dugula. Garbi ikusten dugu hau ez honek ezin duela izan, ez? LAB sindikatuaren borroka soila baizik eta ez, Nafarroako gizarte osoaren borroka behar duela izan. Ezoiko argazkia ikusi genuen ostiralean Errenteriako udalean. Julen Mendoza alkateak eta Sabino Laizola, Adrián López eta Juan Carlos Merino alkate hoiek adierazpen bateratu egin zuten martxoaren 11an Iruñean gertatutakoaren harira. Espainiako poliziak Errenteriako 4 gazte atxilotu zituen Iruñean errepresioaren aurkako manifestazio batean izandako liskarren ondorioz. Atxilotutako 4 lagunetatik 3 espetxeratu egin zituzten. Laugarrena adingabea izaki aske utzi zuten atxilotu eta ordu batzuetara. Epaileak desorden publikoa eta terrorismoa egotzi zien 3 gazteei, eta ondorioz Espainiako Auzitegi Nazionalera bidali zuen auzia. Espetxean jarraitzen dute 3, epaiketa noiz eta non egingo dieten zain. Errenteriako alkateek auzia Iruñako Auzitegiak epaitu beharko lukeela aldarrikatu dute, eta arau eta legeak gaur egungo euskal gizartearen testuingurua eta errealitate soziala kontutan hartuta interpretatzeko eskatu dute. Kontuan hartuta euskal gizartaren egungo testuingurua, Iruñean gertatutakoa jurisdikzio arruntak ikertu eta epaitu beharko luke, eta ez Auzitegi Nazionalak. Iruñean gertatutako indarkeria gintzak eta beste edozein indarkeria adierazpen gaitzetxe egin dituzte alkateek. Hirurogeita urte dira gaur Iruñe ondoan dagoen Ezkabamendiko presondegiko ihesaldia gertatu zela. 1928ko maiatzaren 22 zen eta 785 presok egin zuten ihes. Horietatik ordea 3 bakarrik lortu zuten Ipar Euskal Herriko muga zeharkatzea. 14 atxilotu egin zituzten. 206 berriz mendian bertan fusilatuak izan ziren. Gertatutakoaren ikur bilakatu dira kristalezko botilak. Ezkabamendiko hilerrian presoen izen eta abizena gordetzen zuen botila batekin lurperatu zituzten fusilatutako presoak. Atzo berriz olerkiek bete zituzten botilak Txinparta elkarteak antolatutako omenaldian. Hil zituzten presoak ez ezik, espetxe horretan izan ziren preso guztiak izan zituzten gogoan. 1934tik 1945 presondegian izandako 6.000 presoak oroitu zituzten ekitaldian, olerki, musika, krabelingorri eta senideen errelatoen bitartez. Memoria aldarrikatuz, aurreskua eta lore eskaintzarekin itxi zuten omenaldia. 100 pertsona ingururen aurrean oraindik egiteko asko dagoela ohartarazi dute, eta bide horretan gazteen lana ezinbestekoa dela adierazi dute. Memoria bizirik mantentzeko Txinparta Gaztea erakundea sortu dute. Eta Iruñean segituko dugu, izan ere intentsitate altuko erasoa gertatu da asteburuan Iruñeko Iturrama auzoko festetan. Horren harira, erantzuna ere zabala izan da bertako mugimendu feministak, naiz instituziotako ordezkariek bat eginda. Hasi da, herri eta auzoetako jaien sasoia eta horiekin batera, lehen lerrora heltzen hasi dira, eraso sexistak, horren berri esan da bezala, asteburuan Iruñeko Iturrama auzoan gertatutakoa. Elkartaratzea egin dute, auzoko jai batzordeko, naiz talde feministak deituta, intentsitate handiko erasoa gertatu dela salatu dute, eta esan da bezala, horren harira salaketa protesta izan da asteburuan Iruñean. Erasorik ez! Kirol kontuetan, atarian esan dizugun bezalaxe pilota dakargu lerroburuetara, izan ere, Juan Martínez de Irujok urtebete kantxatik kanpo igarota erretiroa iragarri baitu. Erretiroa baina
ore guztiekin izango du, izan ere ekainaren 24an omenaldi festa izango da Labriten. Urtebete baino gehiago jokatu gabe eman ostean, Juan Martínez Dirujok asteburuan baieztatu du pilota munduak ahoz-ahoz zebilkiena. Iberoko izarrak ez du gehiago pilotan jokatuko. 300 bat lagunen aurrean eta unkituta erabaki hartzea ikaragarri kosta zaiola aitortu zuen Dirujok. Bihotzeko arazo bat hartzeko osasunari lehentasuna ematea erabaki du iberoarrak, baina ez burua austerik gabe. Egoera barneratzea oso zaila egin zitzaiola azaldu zuen eta beti izan duela pilota lekura itzultzeko esperantza. Mediku proben emaitzek amets hori pixkanaka zanpatu egin diote ordea, ezerezean utzi arte. Pilotaren iraultzaile handienetako bat izan da Irujo. Aireko joko bizi eta erosokorraren aitzindari, Iberoko aurrelari handiak erabat aldatu arazi zuen pilotarien jokatzeko era. Abiadura, ausardia eta aireko jokoa ekarri zituen iberoarrak kantxara, jokatzeko modu tradizionala erabatera aldatuz. Jokatzeko modu berritzaile horrek 13 txapel janztera eraman du Irujo, tartean buruz buruko 5. Gainera, 2 bider irabazi ditu urtebereko 3 txapel handiak. 2003an profesionaletan hasi zenetik 928 partida jokatu ditu Irujok, arrakastaz beteriko kirol ibilbidea osatuz. 2016ko uztailean topatu zioten bihotzeko gaitza Irujori ohiko osasun kontrol batean. Ordutik ona mediku askorenean ibili da iberoarra, baina alperrik. Pilota uztea erabaki du halabeharrez, nahiz eta pilota munduarekin lotuta jarraituko duen. Irujorekin badoa historiako pilotari handienetako bat, pilota garaikidearen aitzindaria. Merezi duen omenaldia ekainaren 24an egingo diote Iruñako Labrit pilotalekuan. Eta futbolean berriz, bukatu da, gizonezkoen liga txapelketa, Bigon berdinduta, Realak bete baitu, bete du zentzurretan, Atletiki astebete itxarotea egokitu zaio ordea. Hiru urteren ondoren Reala Europara itzuliko da. Juanmik luzapenean lortutako golari esker, txuri urdinek 6. postua ziurtatu zuten atzo bala ido zen. Horren beste, Eusebiroen taldeak denboraldi bikaina borobildu du. Ilarrak eta zurutuzak osatutako bikoaren jardunean oinarrituta, Realak joko estilo erakargarria proposatu du une oro. Etxetik kanpo lortutako garaipenek zein sailkapenaren 2. erdian dauden taldeen aurka erdietxatako puntu kopuru altuak apostua sendotu zuten, eta orain usta jasotzeko garaia da. Txuri urdinek lortutakoa disfrutatuko dute orain, baina kirol zuzendaritzak galtzak betelan izango ditu uda honetan, izan ere urrengo denboraldian 3 txapelketei aurre egiteko taldeak fitxaketak beharko baititu. Atletikek aldiz, Vicente Calderón futbol zelaian galdu ostean 7. postuarekin konformatu beharko du. Ondorioz, datorren larun batean Alavesek eta Bartzelonak jokatu beharreko kopako finalaren zai egon beharko dute lehoiek Europan aritzen diren ala ez jakin alizateko. Kataluniarrek irabaziz gero, zurigorriek atariko kanporaketa 2 jokatu beharko dituzte. Baina, hortaz gain, bada albisterik talde bizkaitarraren inguruan izan ere litekena da, aste honetan bertan Ernesto Valverdek taldea utziko duela jakinaraztea, eta Kuko Zigandak bere lekukoa hartzea. Oiartzungo neskek ordea ezin izan diote, lehen mailari eutsi, 2. mailara joango dira beraz, Oarsoaldeko taldeak Zaragozaren aurka galdu baitu asteburuan. Bukatu da Oiartzunen ametsa, Gipuzkoarrek Zaragozaren aurka garaipena lortu eta Albazeteren porrotaren zai egon behar zuten lehenengo mailan jarraitzeko. Mantxakoek Betisen aurka galdu arren, Oiartzunek ezin izan zuen Aragoitarren kontra garaipena lortu eta ondorioz Oarsoaldeko taldea 2. mailara jaitsi da. Karla Lekuonako giro zoragarria lagun Oiartzunek alegin handia egin zuen partida irabazteko, baina helburua lortzea azkenean ezinezkoa izan zen. Aragoikoek markagailuan aurre hartu zuten eta Gipuzkoarren alegin guztiak ezerezean geratu ziren.
Polemikarik ere etzen falta izan, azken minutuetan Arene Altonagari balio gabe utzitako gola medio. Bertan amaitu baitziren etxekoen itxaropenak, izan ere luzapenean Zaragozak kolpe definitiboa eman zuen bigarrengo gola erdietzita. Penatuta, baina harro, zaletuek txalo artean agurtu zituzten euren jokalariak, izan ere oihartzunek azken uner arte zeukan guztia eman baitu lehenengo mailan jarraitzeko ametsari eutsi alizateko. Eta asteburuari begira ere jarriko gara, aste hasiera honetan, ibilaldia egingo baita, ospatuko baita, datorren igandean Mungian, Larramendi ikastolaren urteurrenarekin batera gainera, ospatuko dute aurtengo ibilaldia, Hamaika Telebista ere, bertan izango da. Igande honetan ospatuko da ibilaldia Mungian. Larramendi ikastola arduratuko da urten Bizkaiko ikastolen aldeko jaia antolatzeaz. Jaia eta aldarrikapena ekarri nahi izan dituzte gogora, egun berezi hontan. Aurten erabaki dugun leloa, egunero alkarregaz izan da, kontuen izan da ikastolaren 50. urteurrena dela bebai, ibilbide guzti hau egiteko egunero egin dugulako lan, eta proiektu guztiek alkarregaz danon artean egiten direzelako. Mungia herria Larramendi ikastolarekin batuko duen ibilbidea prestatu dute. Baita adin guztietarako egitaragua ere. Kontzertuak, bertsoak, dantza. Egitarauak urtero, badeko zeren aldaketak, eta kontzertu atletik eta badaz gure datozen taldeak, talde onak eta gustokoak. Baina berezitasun moduen dekogu, natur inguru ginoan egiten dugulez, umetxu hauentzako bere badauela horre animaliekaz parte hartze bat, zaldien bultatxu batxok, hartzai txakurrek ardiek eron beharrean ateak erango dereaz, eta erakusketa batzuk, famili guztintzako erakargarriak izan dira, baina umetxu eri guztek aiakena. Egun bakarreko kontua ez dela nabarmendu dute. Izan ere, urtebete eman dute aurtengo jaia prestatzen. Gogorra, azkenean urte oso bat ematen duzu horretarako lanean, egun honetarako, eguneia bertondeku, eta pastan dire indarrare guztiek, indar barriek hartzen dugu, egunean finkatute eta gogotxu eta topera gabiz. Hori datorren igandean izango da, atarean aipatu dizuegu, asteburuan espetxetara martxak egin direla, kalera ekimenaren baitan, Urruneko espetxetara egin dituzte martxak 100 euskal herritarrek. Irudi horiekin agur esango dizugu gaur, bihar izango gara bueltan, bitarte horretan, nahi eran badakizue non aurkituko gaituzuen, hamaika.eus. Gabon pasa!